arrobia eta talentuarekiko egiten dugun apostua garrantzitsua da, urteetan mantentzen ari garena gainera, eta arrobi horren jatorrian dauena, zer da? Doktore gaiaren figura, ez? Orduan, urtero rekurrenteki dauzkagu ikerlanen martxan 50 tesi baino gehiago, ez? Eta orduan, egun hau guretzako da talde horri rekonozimendua emoteko aukera polit bat, ez? Eta gainera, ez dugu ahaztu behar, talde horren nolabait epizenturan badagoela unibertsitatekiko daukagun harremana, ez? Doktorautzak egiten direlako inguruko unibertsitateekin elkarlanean. Eta orduan, egun bat daukagun nahiko polita denon artean tesiak aurkeztu eta aurpegi ezagunekin tartetxo bat pasatzeko, ez? Asmoa da, kontaikia ikerketa prozesu hontan ze emaitza atara dian, zetan ibili garen lanian, ze zailtasun, ez dakit norberan esperientzia be apur bat ezauketara emutia eta ikasle berri xandako edo apur bat buruan doktoretza bat ikia pentsaien dauen pertsona baten dako edo lagunketia eta erakustia ze irten bide dauzen edo zetan inleken lan. Nere tesia izan da apur bat anomalien inguruan, euren detekzioan datu konkretu batzutan, orduan, nire kasuan adimen artifizialaz. 3 minututan esplika oleke, baina hori, detaietan ezin gara sartu, ze bestela, gurako geke, beste minutu asko. Gogoan daukat, nik erran sartu nintzenean, oindala urte pilo bat, 20 urte baino gehiago, familia handi bat ginen, 100 piku izango ginen, garai hartan, gaur egun, ikerranen jadanik, 350 lankide baino gehiago gara, ez? Eta orduan horrek esan nahi dau, hasteko beharra daukagula, hasten ari garela, eta hazkunde horren oinarrian gazteak talentu berria dau, ez? Eta horregatik, guretzako oso garrantzitsua da horrelako jardunaldiak egitea, transformazio etengabe horretako piezatxo bat moduan, ez?